Ja. Gaur Xabier Diaz Ezarterekin gaude eta urteak zonbat eguntu abestiari buruz elkarrizketa bat egingo diogu. Oso. Bueno, hasteko galdetu nahi dizugu zer dakizu abesti honi buruz, nola jakin zenuen abesti hau zegoela, pixka bat informazioa jakin. Bueno, oso ezaguna da Euskal Herrian Azkue izeneko ikertzaile investigadore bat. Orain dela 100 urte Euskal Herri osoa bidaiatu zuen Euskal Herri osoaren zehar, herriz herri, kantak eta beste motako ohiturak eta euskara jasotzen. Eta Zaraitzun ibili zen gutxienez 2 aldiz dakigunez. Eta bere bidaia bakoitzean elkartzen zen Zaraitzuko jendearekin, adibidez kantak biltzeko. Badakigu Eskarozen egon zela, eta Eskarozen 12 bat kanta jaso zituen euskaraz. Pollita bat oso ezaguna bihurtu den bat da, hau, urteak somat eguntu zenbat, somat Zaraitzuera esan nahi du zenbat. Norengandik jaso zuen kanta? Udrazpe etxeko emakume batek kantatu zion. Udrazpe, ez dakizuen zen etxea den, da Maria Paula bizi zen etxea Zapatero esaten diogun orain, beraino bere betiko izena da Udrazpe. Adineko jendeak badaki Udrazpe deitzen dela etxe hori. Eta orduan hor bizi zen Javiera Gorri izeneko emakume batek kantatu zion kanta hau. Eta horrela, bildu zuen Azkuek bere liburuan, oso liburu famatua da hori, eta publikatu zen, eta guk liburu hori ezagutu genuen orain dela 40 urte, eta altxorra bat zen guretzat, zenbat kanta zeuden, Zaraitzuko 40 bat kanta, Eskarozeko 12 bat, eta guretzat zen opari izugarria, eta orduan, aspaldiko partez ezagutzen dugu kanta hori. Letran esaten dira hainbat Eskarotzeko etxeak, Borna Salgarra aziri eta jandua, eta jakin nahi dugu pixka bat ze erlazio daukan kantak esaten duen historia eta etxe horiekin. Zer erlazio? Kantak kontatzen duena da Eskarozen gertatu zen, nik ez dakit zer, baina iskanbila txiki bat, iskanbila lau gazteekin, eta beste aldean zegoen Juan Dronz etxeko jauna. Juan Dronz da hemen errepidean dagoen etxe bat, Kaixa banketxea dagoen hori da Juan Dronz. Juan Dronz izena esan nahi du Juan Joan de Oronz. Badirudi Orontzetik etorritako pertsona bat Eskarozera bizitzera. Orduan, dirudienez, lau gazte horiek eta Juan Dronzeko nagusiaren arteko harremanak ez ziren oso onak, ez dakigu zergatikan, baina pertsona horrek, Juan Dronzeko nagusiak, salatu zituen lau gazteak. Eta lau gazte horiek, zuk oso ongi esan duzun bezala, atxiri esaten du kanta xandua, eta jota hauskatzen zen, Bornaz eta Algarrako lau gazte horiek oso gazteak, kantak dio 22 urtekoa zela gutxienez bat, Iruñeko gartzelara eraman zituzten, eta 6 hilabete pasatu zituzten gartzelan, eta 40 otxin da txampon, bere garaiko txampon bat, euro bezala, euroko zentimoak bezala edo, 40 osineko isuna jarri zieten ere bai. Eta orduan, kantak kontatzen du konflikto hori, eta ez dakit, penatzen da pixke bat, nola olako lau gazteak Iruñara eramanak izan zirela, eta Juan Dronzeko nagusia oso maltzurra zela, hori da, kantak kontatzen duena da, erromantze moduko estilokoa, erromantzeetan kontatzen dira olako pasadizoak. Eta gero, agian hemen kanta honen hasiera oso nik ez dakit iluna da edo oso zaila da jakiteko zer esan nahi duen.
eta guk baita ere urteak eta urteak jakin gabe zer esan nahi zituen lehendabiziko 4 bertsoek. Urteak zomat eguntu, zorak kain bat zintatu, erdiak ditu probidoarenak, beste erdiak urtik emanak. Bueno, guztiz ulergaitza, zer esan nahi du, zer kontatzen du honek. Eta, bueno, pues, nik Eskarozeko toponimia landu nuenean, toponimia da mendien, soroen, ibaien, iturrien izenak. Pues, atera zitzaizkidan olako izenak, atera zitzaidan urti izena, urti den soro bat badago, hor, urti, urti kanta horretan agertzen da. Gero konturatu nintzen sora dela behiei, lehen behia guztiek bazuten bere izena. Izen asko eta sopolitan, makurra, gorria, bueno, eta sora zen izenei jartzen zitzaien izen bat. Eta hori bezatu den handa, sora da behia baten izena. Eta esaten du, probidoarena, providor da baita ere, garai bateko pertsonen izena bat, providor, da latinetik datorren izen bat. Orduan, banituen bi izen, pertsona izenak, urti eta providor, eta behi baten izena, sora. Eta esaten du, sorak badarama zinta asko, sorak, behiak badarama zinta asko. Zenbat, urteak hainbat zintatu. Urteak baditu 375 egunez, horrela, zinta pilo bat. Eta non bezatu nuen, handa, garai batean baita ere, idiei, behiei, jai egunetan edo azokara eramaten zirenean, oso normala zen apaintzea zinteekin eta, bueno, politagoak ikusteko edo jai egunetan. Eta nun pentsatu nuen, hau, honek kontatzen duena zin maz da, sora oso behia edo idia undia da eta oso ederra, eta herriko bi pertsonek providor eta urtik jarri dizkiotela zintak. Hori da nire interpretapena. Inork ez du inoiz zer esan nahi duen horrek, eta jode oso ulergaitza da, oso iluna, ez da ulertzen testu hau, eta hori da nik ematen dudan azalpena. Eta gero, bigarren estrofa, ama edazu, emaidazu atorra, bentura sekulakoa bizi denat horit izanen du, gogoratuko du, Bazkoako oiaritea. Bueno, baita ere, hori da beste iparraldeko kantuetan erabiltzen den formula bat. Agertzen da kantu desberdinetan. Orduan, hartuta dago beste kanta batetik, eta gero ja, Eskarozeko baten batek asmatu zituen gainontzeko bertso guztiak. Bertsolarien moduan, gainera da holakoa. Letran esaten du Pedro Carlos Mendi, badakizuen orden, edo setxekoa, edo zerbait? Ez dakit, hori, karo, normalean etxeen izenak ez dira aldatzen. Badira, orain dela 500 urte, agertzen dira Eskarozeko etxe gehienen izenak aldaketari gabe. Martirena, orain dela 300 urte, begira Sandua, Algarra, ez dira aldatu, baina bizenak bai zen, eta askotan saltzen ziren etxeak, edo familia berri bat etortzen zen, edo eskontzen zen ezak zer. Eta hon, karo, mengi hori nori izan daiteke, ez dakigu. Izan daiteke mengi etxeko gazte bat, baina ez dut uste, izanen da Bornaz, Algarra, Atxiri edo Sandua etxeko gazte bat. Baina honik egia esan da ez daki konkretuki zein etxetako izan daitekeen Pedro Carlos Mendi hori. Abizena dela, baina baita ere etxe baten izena. Dago Zorrozaren ondoan, dago Mendi etxea. Arturo eta Maria Ángeles de Roda bizi diren etxea, hori da Mendi, lehen esan zuten Mendi, bidez. Zaila da jakitea, pentsatzen dugu izan daitekela, desde luego, edo 19 edo 19. Mendeko kanta bat. Orain dela, ez dakit, 150 urte, 160 urte, otxin, moneda hori, txampon hori, pista bat ematen digu, baina ezin dugu jakin, eta gero euskara nahiko zaraitzueraz dago idatzita, baina nahiko zaraitzuera garbia, ulertzen da nahiko ongi, ez? Orduan, ez da oso zaharra ezin da izan, ene ustez,
pues hori, 19. mendekoaren Bai. erdialdekoa edo bukaerakoa edo holako zerbait. Baina, bueno, hori ez dakit. Egia esan da. Bai, hori, azkeneko estrofa da, hori da beste bat. Orrazea espelez hortzak ditik ezurrez, dice. Orrazteko orraztia dago eginaz espelez. Eta hortzak, puntak, dira ezurrez eginakoak. Nik ez dakit baduela zer ikusirik gertatu denarekin, esan nahi du, zer, agian lapurtu diote olako orrazteko orrazti eder bat, eta horregatik sortu da movida, edo da, sin más, bertsolariak edo poema egin idatzi zuenak edo asmatu zuenak, ez dakit, errimatzeko asmatu duen zerbait, dena dela hori orrazea espelez, hortzak ditik ezurrez, iparraldeko beste kantuetan agertzen da. Hemen karo zaraitzu iparraldeko jendearekin harreman estuak zituzten, ez? Eta orduan, pues, askotan hartzen duzu kantu batean agertzen den estribillo bat eta erabiltzen duzu, ez? Orduan, izan daiteke hori edo mailegu bat, prestamo bat, edo pues hori, edo esplikazioa, azalpena, jakiteko zer gertatu den horien artean, ez? Pues, lapurketa hori ez dakit. Bai, hori da, Frandonz da Juandronz, Juandrozen etxeko nagusi makurra gaiztua, ez? Pues dago gezurrez beteta, osea, gezurretan ari dela, salatu ditu gazteak, baino gezurti hutsa dela, esan nahi du horrek, ez? Osea, kantak posizionatzen da gazteen alde, ez? Eta kantak salatzen du Frandonz, esaten dut hemen Juandronz izanen da, Juandrozeneko nagusia edo gizona, ez? Esan ez, gezurretan ibilizara eta ez dira errudunak gure gazteak. Ni pentsatzen du kantu hau, bueno, ziur, Ezkarozeko taberna guztietan eta etxe guztietan kantatzen zela momentu hortan, ez? Ziur, herria, haserre, begira zer gertatu den, lau gazte Iruñeko gartzelara eraman, Frandonzeneko gizon hori gezurti hutsa da, no se. Gaur egun jendea badaki abesti hau dagoela edo abesten duzute kantuzean edo... Bai, bueno, guk orain dela 2 urte hemen juntetxean egin zen emanaldi bat, kantaldi bat, Zaraitzuko kantu zaharrak izenekin. Eta parte hartu zuten Ibarreko kantari talde desberdinak. Abez Batza, eskolakoek, Zaraitzu kantuz, bueno, talde desberdinak. Eta kantaldi horretan kantatu genituen 17 kantu zaharrak eta besteak beste hau. Eske hau da, agian dugun, ez dut esango politena zen eta baude batzuk oso politak, baina oso benetan bitxia da kantu zen eta kantu honek kontatzen digu errealitatean gertatu den zerbait. Besteak normalean dira, pues, poesia maitasunari buruz, edo ez daki, edo neguari buruz eta lurra eta hau, baina honek, hau da kronika sozial bat, osea, da, ez da, kazetari batik idatziko lukeen artikulua, ez? Begira zer gertatu den Ezkarozen, ez? Eta bai, sartu genuen Zaraitzu kantuz taldean, Zaraitzu kantuz taldean gaude Zaraitzuko herri guztietako lagunok, ez dakit, 60 bat lagun gaude, eta herriz herri udan ibiltzen gara kantatzen, ez? Kantatzen euskaraz, mota guztietako kantak, eta beti kantatzen ditugu Zaraitzuko kanta zaharrak. Eta hau da askotan kantatzen dugun bat. Orduan, karo, gure zirkuluan daudenek ezagutzen dute, bai. Baina hortaz aparte, pues, ezen eta, bueno, berreskuratu zen orain dela, hori esan dizudana, 60 urte edo, eta gaur egunean adineko pertsonek ez dakite ezagutzen ditugu guk. Zertxo bai gazteagoak garenok.